Bigarren ekuazioa da bigarren mailako ekuazio bat. Vale? Bigarren ekuazio bigarren mailako ekuazioak ebasteko normalen egiten dana da dana ekuazioaren alde batera pasa eta berdin 0 ipini. Kasu honetan minus 3x gehi 3x bihurtuko zen eta ken 4x gehi 4x. Tain, amen, batu daitezken gaiak batzen ditugu, oza, minus lau gehi, minus bi gehi lau, gehi bi. Eta ordenatu egiten dugu, ze batzuk desordenatu eta ipintzen baduzue, gero amen, A, B, C ipintzerakoan, nastatzen dituzue leku saltatuta dauden zatiak. Beraz, minus bi x kuadro, gehi iru x gehi bi, berdin 0. A izango da minus bi, B izango da iru, eta C izango da bi. Orrun, formula aplikatzen badugu da minus b, beraz minus iru, plus minus, erro. B kuadro, iru berbi, ken lau bider a, minus bi, bider c, bi. Zati, bi aldiz a, bi bider minus bi. Hemengo barrukoak egin ditugu, minus bider minus plus geratzen da, lau bider bi sortzi bider bi amasei, iru berbi bederatzi, gogoratu, behatzi gehi amasei izango da logeta bost, horren erroa, bost amen, eta bi bider minus bi behian minus lau. Hor daukaguz, x izango dela minus iru gehi bost zati minus lau, edo minus iru ken bost zati minus lau. Beraz, bi soluzio. Bata, minus iru gehi bost, bi zati minus lau, bi zati minus lau, minus bat biren. Eta minus iru ken bost, minus hortzi, zati minus lau, minus hortzi zati minus lau, bi.